ni unai alkorta naiz, da mekatronika industriala egixin un IMH-en. Ba, ni mekatronika ikasti pentsan un montajeko arloa da gustatzen zitelako. Ta han ikasten hasi ginenin, ba gauza gehiago ematen ditun arren, gehiena gustatzen arlue ba mekanikako mundu hau izango zan da. Bueno, ni gero IMH-en ba bi urte inda gero, hirugarren urte bat ditu aukeri sortu ziten, espezializazio ginez, Ibarmiakin batea, da, hori aukera hori hartzi erabaki nun, han hirugarren urte bat inun, ja lanin hasita gero, lanin nebilela eta eskolie ba, txandakatzen junitzen, eta gero ja hori bukauta gero, ba, Ibarmian ja sartu initzen. Ja Ibarmian hori, ba, makinan montatzen lanin, da, amaitze prozesun, o, bukaerako, makinan amaierako lanetan aritzen naiz, eta nire lanetik egin gustatzen zatena, ba, geometriko arlo hori izango zen. Mekanikamente makine ondo lagatzie eta tolerantzitan da sartze hori, eta